Bideo honetan kurtsoko ariketa zuzenduko dugu eta ariketa honetan izanen dira galdera batzuk. Zeinentzat beharko den seguraski funtzio baten aldaketen definizioa baliatu. Zer gaiten digu definizioak horri buruz, erraiten digu zer den matematikoki funtzio gorakor bat tarte batean. Erraiteak funtzio bat gorakorra dela tarte batean, erran nahi du tarte honetan funtzioak ordena mantentzen duela. Hor, zer nahi du funtzio batek ordena mantentzen duela? Horrek erran nahi du tarte honen bi zenbaki, bi isaren balio hartzen balin baditut, bortxaz ezberdinak direnez bata bestea baino tipiagoa da, eta funtzioa gorakorra denez, funtzioak ordena mantentzen du. Orduan, UB baino tipiagoa balin bada, segurgira, uren irudia, uberen irudia baino tipiagoa izanen da ere. Eta ber definizioa dugu funtzio berakor batentzat. Funtzio bat berakorra dela erraiteak tarte batean, erran nahi du funtzio honek ordena aldatzen duela tarte honetan. Orduan tarte honen isaren bi balio ezberdin hartzen bali maitugu bata bestea baino tipiagoa da. Funtzioa berakorra denez tarte honetan, erraiten aldugu. Uren hartzen bali maitut U eta UB baino tipiagoa dela jakinez. Bortxaz, funtzioak ordena hau aldatuko du eta erranen dugu uren irudia, uberen irudia baino handiagoa dela. Bi definizio horiek seguraski beharko ditugu baliatu gure ariketan. Ariketa honetan badugu funtzio baten aldaketa taula. Ez dakigu zer den funtzioaren formula, ez dugu ikusten funtzioaren grafikoa, badugu bakarrik bere aldaketa taula. Beraz, lehen galderan, helburua da erraiteak nun kokatzen den iru efe isa, orduan isaren irudia, isa zenbakia minus bi zero tartean kokatzen balin bada. Begiratzen dugu gure taula, badakigu hemen isa dela minus bi tartean, orduan isa da tarte honetan, eta aldaketa taulak erakusten digu tarte honetan irudiak kokatzen dira lau eta minus iruren artean. Orduan isa zenbakia minus bi zero tartean bada, orduan bere irudia, efe isa izanen da, lau eta minus iruren artean. Kasu tarte bat idazten dugularik, behar dugu errespetatu, ordena errespetatu. Orduan hemen ez dugu erranen lau minus iru tartean dela, zenta akats bat izanen zateke, erranen dugu minus iru lau tartean. Beraz, hori zen erantzuna. Gisa beraz orain isa zenbakia minus lau tartean kokatzen bali bada, nun kokatzen da bere irudia efe isa. Orduan hemen badugu minus lau tartea, eta aldaketa taulak erakusten digu minus lauren irudia dela minus bat, eta lauren irudia dela iru. Beraz, pentsatzen alko genuke, efe isa kokatzen dela minus bat eta iruren artean. Baina akats bat izan entzateke, zenta urbilago bigiratzen bali badugu gure aldaketa taula, oartzen gira, minus bat ez dela balio minimoa tarte honetan, ez dela efe isaren balio minimoa. Izan ere, pixkatu gunago ikusten dugu efe isaren balio minimoa minus lau tartean dela minus iru. Eta gisa beraz, efe isaren balio maksimoa ez da iru. Bada beste balio bat handiagoa dena lau. Orduan hemen efe isaren balio maksimoa lau denez, erraiten alko dugu, isa minus lau eta lau tartean kokatzen balima da, orduan efe isa minus iru eta lau tartean kokatzen da. Zenta efe isaren balio minimoa da minus iru eta balio maksimoa da lau. Orduan irudi guztiak balio minimoaren eta balio maksimoaren artean kokatzen dira. Segitzen dugu bigarren galderarekin. Eta bigarren galdera honetan, badira bost baiestapen eta baiestapen bakoitzarentzat behar dugu erran zuzena edo makurra denez. Lehena begira ezagun. Lehen baiestapena da erraitea efe bat, efe iru baino tipiagoa dela. Beraz, efe isa bat delarik, efe isa iru delarik baino tipiagoa da.
Alors, isa berdin bat edo isa berdin hiru delarik, horrek nahi du gure bi zenbakiak bat eta hiru, isaren balioak direnez, kokatzen alditugula 0 eta lau tartean. Izan ere, bat eta hiru 0 lau tartean kokatzen dira. Horri esker gai izan gira haien irudiak konparatzeko, ez ditugu baten eta hiruren irudiak ezagutzen, baina erraiten aldugu, F bat eta F hiru, minus hiru eta hiru tartean dira, eta gainera, tarte honetan, 0 lau tartean, ikusten dugu funtzioa gorakorra dela. Eta funtzio gorakor baten definizioaren arabera, erraiten aldugu funtzio honek, F funtzioak, ordena mantentzen duela tarte honetan. Badakigu bat hiru baino tipiagoa dela, badakigu funtzioak ordena mantentzen duela, orduan, hori esker, baiestatzen aldugu baten irudia, hiruren irudia baino tipiagoa dela. Beraz, baiestapena kasu hortan zuzena da. Nola idatziko dugu gure arrazoinamendua, erranen dugu bat hiru baino tipiagoa dela tarte 0 lau tartean, nun funtzioa gorakorra den, orduan funtzioak ordena mantentzen du, eta beraz, baten irudia, hiruren irudia baino tipiagoa da. Beraz, gure baiestapena zuzena zen. Hola egin behar zen lehen kasua jokatzeko. Begira dezagun bigarren baiestapena. Bigarren baiestapenak erraiten du bosten irudia 0 dela. Beraz, isa berdin bost delarik, F isa berdin bost izanen zateke. Isa berdin bost delarik, horrek erran nahi du isa lau eta 6 tartean kokatzen dela. Eta begiratzen bali badugu zer erakusten duen gure zeinu taulak, oartzen gira, isa lau eta 6 tartean kokatzen balin bada, orduan bere irudia, F isa, hiru eta baten artean kokatuko da. Orduan hemen erraiten aldugu, bosten irudia dela bat eta hiru tartean. Orduan, nola idazten aldut hori? Idazten dut, isa lau eta 6 tartean bada, orduan, F isa, hiru eta baten artean kokatzen da, orduan, bat hiru tartean izanen da. Horren arabera, erraiten aldut, baiestatzen aldut, F bost, bosten irudia, ez da 0 izaten ahal, zenta 0 ez da bat eta hiru tartean kokatzen. Orduan, F bost, ez berdin 0, beraz gure baiestapena makurra zen hemen. Orain hirugarren baiestapena begiratzen dugu, erraiten digute minus biren irudia baten irudia baino handiagoa dela. Beraz, isa minus bi delarik ze pasatzen da, eta isa berdin bat delarik ze pasatzen da. Beraz, isa berdin minus bi delarik ikusten dugu minus biren irudia lau dela, eta isa bat delarik, isa 0 eta lau tartean kokatzen da. Orduan bere irudia, taulen arabera, minus hiru tartean izanen da. Isa 0 lau tartean bada, orduan, F isa, minus hiru tartean da. Orduan, horren arabera, erraiten aldugu baten irudia, hiru baino tipiagoa dela. Eta jakinez minus biren irudia lau dela, bortxaz, minus biren irudia, baten irudia baino handiagoa da. Beraz, gure baiestapena hemen, egia zen ere, beraz, zuzena. Ondoko galderan, helburua da minus bi kakos zazpiren irudia eta minus bi kakos seiren irudia konparatzea. Begiratzen dugu, ze pasatzen den, isa minus bi kakos zazpi delarik eta isa minus bi kakos sei delarik. Orduan, isa minus bi kakos zazpi eta minus bi kakos zazpi eta minus bi kakos sei zenbakiak ber tartean kokatzen dira, minus lau, minus bi tartean. Nun hartzen giren funtzioa gorakorra dela, orduan funtzio gorakor baten definizioaren arabera, gai gira bi irudi horiek konparatzeko. Minus bi kakos zazpi, minus bi kakos sei baino tipiagoa da. Funtzioak tarte honetan gorakorra denez ordena mantentzen du, orduan minus bi kakos zazpiren irudia, minus bi kakos seiren irudia baino tipiagoa ere izanen da.
Orduan, A galderan egin genuen bezala idatziko dugu. Badugu hemen minus bikakotx saspi, minus bikakotx sei, baino tipiagoa minus lau, minus bi tartean. Nun funtzioa f gorako jaden. Orduan, gure funtzioak, f funtzioak ordena mantentzen du. Beraz, f minus bikakotx saspi, f minus bikakotx sei, baino tipiagoa da ere. Orduan, gure baiestapena hemen makurra zen. Azken baiestapena begira ezagun, erraiten digute minus iruren irudia f funtzioaren bidez 0 dela. Orduan, ze pasatzen da isa minus iru delarik. Isa berdin minus iru balin bada, orduan isa minus iru kokatzen da minus lau eta minus biren artean. Orduan, taulak erakusten digu, kasu hortan, f isa, irudiak kokatzen direla minus bat lau tartean. Orduan, minus iruren irudia kokatzen da minus bat eta lauren artean. Orduan, beraz isa minus lau, minus bi tartean bada. Orduan, f isa kokatuko da minus bat lau tartean. Beraz, erraitea minus iruren irudia f funtzioaren bidez 0 dela, posible da. Baina ezin dugu segurtatu. Jakinez 0, minus bat eta lau tartean kokatzen dela, erraiten aldugu posible dela, baina segurtatu gabe. Beraz, hola egin behar zen ariketa hau, eta batez ere ikusi dugu, bi galderetan ikusi dugu nola egin funtzio baten aldaketen definizioa aplikatzeko.